Baionatik atera eta Luiburgerako norabidea zeraman Ledofen itxasontzia 1747ko apirilaren 9an Britania Handiko hiru gerra ontzik harrapatu zuten, Atlantikoa zeharkatzen ari zela. Britaniarrek itxasontzia ez ezik, barnean zeraman guztia baitu zuten, dokumentu mordoa barne, 100 gora eskutitz, 46, euskaraz. Korpus berezia da, euskal filologiaren dako iraultza txiki bat, suposatzen den korpusa da. Orduan izanen ditugu frantsesez, izanen ditugu euskaraz, eta importanta da korpus hori bere osotasunean aztertzea ongi ulertzeko, noiz idazten den euskaraz, noiz idazten den frantsesez, nork idazten du hizkuntza batean edo bestean, gaiak zoin diren eta gaiak ere baldintzatzen duten hizkuntza autua. Hizkuntzalarientzako altxor handia da, ezbaitago garai hartan gutun eta testu erlijiosoez gain euskaraz herritar xearen artean idatzetako horrelako dokumentu askorik. Eta kontatzen denaren artean, badugu Berdoitz izeneko kapitain bat, bere emazteari idazten diona Antilletatik, eta gutun hunkigarria da, ene bihotza, erraten dio emazteari, eta behin eta berriz, Baditugu gutun zonbait, zoinetan kapitainek kondatzen duten, frantsesez, baina euskaraz ere, nola zeharkatze zaila izan duten, kortsari ingles bat gibeletik ukan duten, kanioikadak izan diren, kolpatuak izan diren, eta badugu hemen Dahaski izeneko gizon bat, hori bera kondatzen duena bere lagun saltzaile bati, frantsesez, eta gero emazteari euskaraz. Setasun gutiagorekin, seguratski emaztea behar bada, gutiago ahanguratzeko, baina kondatzen dio zazpi gizon galdu dituela eta bera ere kolpatua izan dela, eta olako gai politak, interesgarriak agertzen zaizkigu. Hemendik igorriko gutunen artean ere badugu bat, bereziki hunkigarria emazte batena, kondatzen diona bere senajaria ordun dela. Lapurdik kostaldeko euskararen inguruko ohar eta informazio jasotzeko aukera paregabea da. Erran dugu ez genekiela hainbeste idazten zela testu erlixozkoetatik kanpo eta hainbeste idazten zela eguneroko tasunean euskaraz. Eta orduan hor badugu josta leku berri bat, zerbait gehiago jakiten aldugun lapurtera zahari buruz. Eta jadanik ikusten ditugu desberdintasun txiki batzu, letraz letra agertzen zaizkigunak, doni bare loitzuneko gutun batean agertuko dira ezaugarri zonbait ez ditugunak adibidez atxemanen daian, eta alderantziz beraz mikrodialektologia ere egiteko izigarri berri hona da kontuan harturik lapurtera ezagutzen dugula, amazazpigarren mendetik hainitz idatzi da Lapurdiko kostaldean, baina Lapurdiko erri batzuetako euskarak aldaera desagertu da, zoritxarrez, aztarna guti utziz, eta gutun horiei esker ere aukera dugu hobeki ezagutzeko, eman dezagun Getariko euskara, Bidarteko euskara. Itxasontzia zeraman posta Londreseko artxibategian gorde zuten eta 21. mendea hastapenean Xabier Lamikizek topatu zituen. Orain, publiko zabalaren aitzinean argitara emanez, arbasoen historiak ezagutu ahal izango dira. Genealogia lan hori egiteko dugula, baina agertzen zaizkigu izen batzu gaur egun biziki oraindik erabiliak direnak kostaldeuntan, eta besteak beste gure auzapezaren aintzineko bat ditaken Katrin Duat bat agertzen zaigu adibidez, baina badira beste olako Arizmendi eta izen batzu gaur egun ere frango erabiliak direnak. Kontuan hartu behar da gutun hauek guztiak ez zirela inoiz iritsi hartzaileen gana. Eurak ere bazekiten arrisku hori bazegoela, horregatik, kopiak egiten zituzten salerosketen inguruko gutunetan batez ere. Eta gutunekin batera, objektuak ere hartu zituzten britaniarrek. Frantsesez eta euskaraz idatzitako gutunen artean ezberdintasunak daude, garai hartako ezaugarriak ulertzeko baliogarria den zehaztapena. Badira 111 gutun frantsesez eta 51 gutun euskaraz, ohartzen gira ez dela heren bat biheren proportzioa ikusten. Ez gaiak hurbiletik begiratzen bali madira eta igortzeko guneak, beste proportzio batzuetara heltzen gira. Bistan dena, Baionatik ez dugu espero gutun handirik igortzea euskaraz. Aldiz, Lapurdi euskaldunetik, bai, konparatzen balima ditugu gune euskaldun horietako frantsesezko eta euskarazko gutunak ohartzen gira negozioa, salerosketa, kontu administratiboak aipatzen direnean frantsesez idazten dela nagusiki, eta kasik frantsesez bakarrik. Aldiz, gai
pribatuagoak direnean, pertsonalagoak euskaraz idazten da. Maila sozial handiko jenden artean ere, eta hori importanta da. Ikusten baitugu, iraultzaren bezperan, hala ere euskararen erabilera oino handia zela gizarte maila desberdinetan. Gutun hauek digitalizatuta daude eta sarean ere ikus daitezke, eta erakusketa Ziburuko Errekoletoak eraikinean dago ikusgai, azaroaren bira bitartean.